Agur bai, Pedro, egun hona izan. Kirne? Egun hona, ma. Egun batzutarako kanpora urten behar dut. Orain, ume baten ardura daukagu. Kabroi zikinak. Baina izi hostia, Bil. Zuek zintzilikatu dituzen Milenaren argazkiak. Bada norbait berezia? Bat bakarrik? Kitxok eta indiok potortatik helduta naukate. Frogak aukituko ditiat eta desagerrarazi. Non dago kitxok? Ez dakit, esan izuen. Esai duzu zure lengustxoari ordaintzeko. Parkatu. Zagertatzen duk Aliziarekin. Zugarri maite duk, ezta? Zaindu eta laizter gueltatu. Zuebe, zaindu. Zurekin zaindu. Zumera, utzi gaur gauen afaltzera gubiatzen. Guapo, txulo arte. Izan baiz ere, niri berdin. Ezkontzaiten irekin, Alizia.